mojándolo todo, mojándolo todo. Bueno, astelena da, asteburua atzean utzi dugu, asteburutan denbora gehiago izaten dugu, besteak beste sexu harremanei ere denbora eskaintzeko, guk egin dugu hori asteburuan, baina ez dugu asteburuak, ez dira asteburuak bakarrik horretarako, ez da asteburuan bakarrik. Lasai arrate, hartu zure denbora, Aizue, Ondo. Claro, bai, ez, denbora hartu behar dela. Eta esaten nun, astelena izan arren ere, gaur sexualitateari merezi duen tokia egin nahi diogula. Eta horretarako dago Maitena hemen, Maitena Arratsaldeon. Arratsaldeon, somos aten. Gondo. Batzuk beste baino beto egongo dira beti bezala. Asteburu ondo aprobetxatuta, aizuzuk ere, zure... Kolatzara, gaizara, zure... Enintzen sexuari buruz izketan ari, neska? Zertaz aritu behar gara, ba. Ez, baino esan duzen zaudete da, atzuk besteak baino beto, zuk eramandezu hau... Asteburu aprobetxauta. Hori da. Dena ez dizuet kontatuko arrate. Bueno, Maitena, gaur, arituko gara, larrua jotzeaz. Hori da. Eta esango diegu entzulei, ezer baino lehen, eskertuko dugula, haien parte hartzea. Bengainiego, bigarren aukera bat, telefonoa esan. Zuen asteburuan, inditu zuen gauza hoiei buruz, nahi bali mazute, gurekin hitz egin, biali audio edo testu edo ja, igual horraino, 6 zazpibi, 5 zenbakira. Mezu batzuk jaso ditugu, batzuk WhatsAppez, batzuk audio eta guzti, beste batzuk, bai, sare sozialetatik badauzkazuzuk porai etxarri, beraz Maitena prestatu, ze gaur larrua jotzearen inguruan gogoz etorri da jendea. Zeona. Eta larrua jo, ez dakit, esamoldeak berak badu, ez? Mamia edo, larrua jo. Eta guk hasteko galdera egin dugu, larrua jo esan eta zer datorkizu burura, ez? Eta iritsi zaizkigu gisa honetako erantzunak, txortan egin zer bestela. Ñaka, gorputzak elkartu, estasia, presioa, laztanak, batek esaten zuen, neri azkarra datorkit burura pinpan denean. Eta gero beste batzuk ez dakite konfinamendu garaia delako edo, kri-kri, garaio beak izan dira. Kri-kri zeona. Eta horrelako, horiek dira, sare sozialetan bidali dizkiguten erantzunak, eta hori orain entzuleek ere nahi dutenean, kontaia diezagutenan. Komentatu genuen arrate, ez? Larrua jo irudikatzen genula, ni behintzat, ez dakit, euskeraren kontua da, baina larrua jo, ez dakit, fuerte. Danarekin ez zetorrela bat. O bueno, en parte, segun. A ver. Bueno, gauza bat, esango izu ere, linguistikoki ere gero azalduko digute. Larrua jo kontzeptua linguistikoki nondi datorren ere gero azalduko digutela, Beraz, baina egia da, sonoria aldetik, amodioa egitetik urrundu xamar eta beste gauza akaso azkarrago eta pin-pan-pun girotik azkarrago sonatzen duela, ez? Lehenengo entzute horretan. Euskaldunak nolakoa garen. Maitena nola lotu beharko genuke duzuk. Moztenaren naizeten gabe barkatu. Bai. Ez da nahita, hori, zuk nola ulertzen duzu, nola ulertu beharko genuke, hori da, jo barkatu. Ez, gertatzean gehienetan da, larrua jo, eta burura etortzen zaigun aurrenengo gauza, segurazki jadenai, da koitoa. Aurra, nerabeak, eta helduekin ebaitzaite zunean, larrua jo aldezu, ez? Aurrenengo gauza da koitoa, penetrazioa, aludun eta zakildun baten artekoa. Eta, klaro, horrek arriskoa asko dauzka, ez? Larrua jotzea gauza asko da. Eta koitozentrismo honek, badaka eragina gure harremanetan, ez da? Emateu praktika legitimoen edo honena dana, koitoa dala, eta beste guztia dela
preliminarra edo bizioa, ez? Ez da hain onartua. Eta ia mateu praktika guztiak amaitu behar dute koituan. Eta amaitu behar dute zakilduna korritzen danean. Koitoan eta orgasmoan, ez? Horre bi kontzeptua gainera oso pareko kokatzen ditugu hori da. Hortik abiatuta duela ezain beste oso lehen lerroan edo izan genuen orgasmo arrakala kontzeptua bera ere, ez? Koitozentrismo gizon orgasmo horretan zentratzen zela dena eta emakumezkoen orgasmoa lehentasunetik kanpo geratzen zela harreman askotan, ez? Beraz, bai, galdeteki bat bezala egite zuten, ez? Emakume asko galdetzen zieten, behaien praktiketan orgasmoa izan zuten edo ez, eta aurkitu zutena zen, balantza hori desorekatuta zehola guztiz. Gero honek ere badaka beste arrisku bat, nire ustetan, orgasmoa balin bada, plazerraren neurgailu bakarra, honek ere presio bat sortzen digu. Gure harremanetan oso ondo pasatzea dakau, baina orgasmo bat ez euki, ez? Sartu. Inigori ari nintzen esaten sare sozialetako mezuak irakurtzeko edo eskura edukitzeko. Baina, bueno, aginan honi buruzkezketan nik ere esan behar nuen, ez balin bagir iristen helburu horretara, gero agian frustrazioak, markatu, ez? Frustrazioak endaitezkela edo... Hori da. Presio soziala dagolako, ez? Gero eta egin behar gehiago, gure harreman erotikotan, gero eta frustrazio gehiago. Emateu denak berdin larruajo behar deula, helburua beti berdina izan behar dula, eta orgasmo bat ez balin badao, zure harremana ez dela izan gustokoa. Eta aldezu orgasmo bat euki eta harremana izan, hola, esatia, bueno, ondo, baina beste gabe. Eta beste batzutan orgasmo bat ez euki, eta oso ondo pasa izan, ez? Orduan, bueno, kontzeptu hauekin ere hor daude, nahasmen hauek sortzen dira. Bueno, galduraren bat badaukagu giro horretan, galdetzen dute arratsaldeo normalean zergatik gizonek ez diegu, arreta gehiegirik jartzen atari jokuei, emakumeak asko gozatzen dutela jakinik eta zuzenean joaten dira penetraziora. Eta gero, ze jostaio sexual gomendatzen dezu sexu harreman batean bi pertsonek, gizon emakume, goza dezaten. Eskerrik asko, nekane. Bai, interesgarria. Azkenian gure plazerra eta erotika onda zentratuta batez ere gizonezkoen plazerrian, ez? Eta oso konkretuki zakilan. Falozentrismoa ditze joan kontzeptu hontan, faloak hartzen du importantzi gehiena, faloan dago plazer guztia kokatuta eta asetu behar da. Ze ematen du dakala alako indar bat edo behar bat ase ezina eta gure papela dela hori konplazitzea bezala. Eta gero emakumeak eta plazerren arteko harremana da oso berria. Emakumeak ez dugu euki plazerra eukitzeko hori, permisoa ez onarpena, ez? Onarpen morala, ez? Akaso? Hori da. Gu ginean, asistenteak. Objektu horiek bizitza ekartzen zutena mundu ontara, eta egon bergenula gizonaren plazerrak asetzeko prest. Orduan, bueno, emakume eta plazerren arteko harremana egiten nahi gara, ez da, moindik ez dago inda, ez da gutxio ere, eta gure emakume izateakin ere moralki sortze zaizkigu alako kontraesanak, ez? Estremo eta jute galako. Eta gero maitena, zuk ere bai azmerratzen zenun, esaten da preliminarrak, ez? Bigarren mailako izango balira bezala, ez lehen esaten genuena helburua sarketa baldin bada, lehenago egiten dituzun praktika horiek guztiak, hori baino aurrera, ez dakit, berotzeko dira, edo bigarmeako bihurtzen dira azkena. Pentsa, hizkuntzaren ikuspegitik, entzulearen mezuan atari jokoak, edo atari jokuak, ez, preliminarrak deitzeko oso modu polita iruditzen zait. Ez dakit, orokortua den, baina arazoa esan de, hola esango da. Arazoa galdera berdin utziko luke egia da, preliminarrak edo atariko izan, egia da ratek plantatzen zen galdera hor dagola, ez? Garrantziak kendu bezala egiten diogula hizkuntzaren bitartez, ez arrate? Esaten zuten, ez? Esaten du berak ere zenbat gustatzen zaion hori, pentsatzen dut bere bikotekideari, ez? Bere bikote neska den bikotekideari, eta zergatik ez dute zentralidadea hartzen ustez atarikoak diren, ez, praktika hoiek. Hori, zergatik ez dira helburu jolastia eta kitxo, ez?
Osea, jolastia da jolastia, eta ez importa zertan jolasten duzun. Ez du ez zertan bukatu behar, baina emateunez gure bai kode horiek dazkau ja jarrita, eta esango nuke, pertsona batekin aurrenengo harremanak dazkagunean, gutxi gora bera badakigula nola jun berdeun. Osea, oain hau, ez? Eta hauta gero dator hau. Eta hauta gero dator hau, eta bukatuko dugu honekin. Eta denbora ere kalkulatuta, ez? Bai. Maitena, horrere... Horrengo aldiak, bai. Bai, horrere, akaso komunikazioa oso debekatua iruditu zaigulako, ez? Badirudi lehenengoan pertsona bat ezagutu eta ari galdetzea, ze gustatzen zaizu? Oso galdera hotz eta zuzena eta gogorra dela, baina hori gabe nola hasi eta nondik hasi, ez? Betiko repertoriari helduta eta akaso pertsona horrek gustoko ez dituen gauzak eginez, ez? Hori da, azkenean norman dauden praktika horiek jartzeitugu martxan, ez? Horiek praktikatzea eta jendiai galdetzia iruditzen zaio errespetu falta bat, eta beste alde batetik hori bortitza, eta ze esan berdenik hemen oain, ez? Zu jakin berdezu zein. Batzuta pentsatze dugu bestea jakin behar dula guri zer gustatzen zaigun, ez? Eta hor arazo asko sortzen dira. Eta zer ez? Askotan frustrazio horiek ez egin hori, ez gustatzen, eta baina ez dugu hori verbalizatzen, ez dugu garbi egisaten, eta gero hortxe talkak, ez? Eta horrek azkenean zailtzen du dena, bai. Bai, lotxa, ze emateu aurrenengo alditan, demostratu behar deula gehala oean edo sofan edo zelekutan onenak, ez? Claro, eta onartzia, ez dakit, gustatzen zaizun, edo hola nahi dezun, edo ez, inseguridadea ekartzaigu, bai. Badauko gomen beste galdera bat audio bitartez egin digutena? Arratsaldeon Hirukote, arratsaldeon Maitena. Bueno, nik jakin nahiko nuke ea zer galde dakiok egun gure buruari, edo zertan jar dezakegun atentzioa, sinismenen edo ohituren indarrez, sexuan hartzen ditugun edo hartuta ditugun joera hoietaz konturatu eta bakoitzarentzat nutritiboagoa izan daiteken sexualitate bati bidea zabaltzeko aukera emateko. Eskerrik asko. Ostras! Bueno, nutritiboa. Ja, nutritiboa... Asko gustatu zait. Bai, galdera pixkatze berzentratuta, zerri erreparatu ez, edo nola begiratu gure barrura, sexu harreman horiek nutritiboagoak izan daitezen. Horrela labur bildu genezake, más o menos, ez? Gutxi bera. Bai, nik uste aurrena kontekstualizazioak importantia diala. Nundi gatoz eta zer egon da jokuan eta zer onartua izan eta zer ez. Gauza guzti hori dazkizunean, koitozentrismoa dagoela, falozentrismoa dagoela, androzentrismoa dagoela, genitalia, gauza asko, eta kontekstuan jarrita ulertzen duzu zergaitik bizi dituzun gauzak hola. Eta hori nostian esperimentatu. Esperimentatziak ekartzaizu jakitiak ze gustatzen zaizun, eta beti ez zaizu berdina gustatuko. Pertsona batzukin kode batzu funtzionatuko izue, beste batzukin ez, eta pertsona bakar batekin ere aldatzen juten dira zure nahi eta gustoak. Eta nutritibo izate hori aldatzen doa baita ere, baino esperimentatzen, irikita egoten azken finean. Nik uste. Eta rutina horretatikan ere ateratzeko preste egoten, ez? Hori da. Ez da erresa, Ez, etxarri hori zen galdetzen genuenetako, galdetu dugun galderetako bat, ez? Rutina zaleak ziren eta. Hainbat galdera egin ditugu Instagramen kasu hontan, eta batek erantzun du rutina, ez dakitela ez esan nahizun. Zeintzen galdera, etxarri? Ea rutina zaleak diren... Beraien harremanetan, batek erantzun du rutina, ez dakitela zatik. Eta gehiengoak esan du ezetz, egon da bat esan duena ez, eta hori da etxaldi honetatik gehien nazkatzen nahuena, rutina. Ez, itxialdian eotegatik, eta... Rutina ere pentsatzen dut kasu horretan pertsona bera daukalako ondoan, edo zer. Edo espazio bera ere. Berdina egiten dulako. Pentsatzen dut... Errepikatzen nahi, ez dakit, nik ez dakit. Bai, pixkat, imaginazioari manda, imaginatu umeak dituen bikote bat.
Ez, horrek ja behartzen du espazio intimiora, logelara, gaugirora, umeak lokartzen direnean, ez? Osea, badaude hor itxialdiak markatzen dituen muga batzuk, ordutegi dagokionez, edo badao jendea gustatzen zaiona, ez? Oetik kanpo gauzak egitea, etxetik kanpo gauzak egitea, beste gauza batzuk probatzea, eta oraintxe hori... Egin dugun beste galdera bat izan da, hobeto bakarka norbaitekin edo lagun bat baino gehiagorekin. Eta batek erantzun dut, depende konpainia, ez du mugatu kopurua, eta beste batek esaten zuen, une bakoitzean berea, guztiz ezberdina. Bai, konpainia importantia da. Eta hor sartzen dira ere jostailuak. Hori ez dugu erantzun gainera. Ja, ez dut egia. Jostailuak, zesan, ez dakit, jostailuak eukitzia ondo dago, eta ez, esan nahet, jostailuak bia jostailu, zuen jolasan arteko zea bat balima, osagai bat balima da, aurrera, baina ez nintzen ausartuko esatea, probatu ez dakiz jostailu dala, kristona dala, ez dakit, bakoitzak bilatu behar du bere jolasa, eta bikotean jolasa galdu izan, jostailuak galdute izan dado batzuk, edo galdute izan vibradoreak, edo esposak, edo ez dakit. Edo begiak estaltzeko zapi bat. Hori da. Bai, zerbait ezberdina egitea azken finean. Osea, beti berdina egite bali badeu, hori da. Maitena hor, pentsatzen dut, jostailuak aipatu dituzte, eta jostailua aipatzerakoan jende askok imaginatzen du lehenengo gauza, edo asko bintzat, zakilaren ordezko jostailu bat. Horrelako elementuak ere, inkluso bikote heterosexualen arteko harremanetan integra daitezke. Baina pentsatzen dut hor gizonezkon dekonstrukzio nahiko hori ez eta falozentrismoaren mobidak askotan izango direla gizonezko ongan hor, ez dakit, retxazo bat sortzen dutenak, ez? Ni neu nazala inork edo ezerk ordezkatu hor badago konstrukzio oso gogor bat ere oraindik hausteko, ez? Hori da, penetratzea edo penetratua izatea, ez? Penetratua izatea horrekin emateunez gizon asko vulnerabilitateakin konektatzen dute. Ipurdiko zulua, ez? Uzkia, uzkia da, temazo. Hor sartzeko emate eduki behar dezula, ez dakit, permiso oso handi bat, ez zaizu okurritzen. Aurrenengo aldiz, gizon baten ipurdiko zulua ikutzia. Eta emakumengan vaginak ez dezu pentsatzen, ez? Sartukoet, ez dago ezer. Eta gizonezkoak, bai, azkenean rol aldaketa oso potentia aldu izan, batzuntzat behintzat, bai. Rol aldaketa horrekin, eta berriz emakume ongana bueltatuta, hemen entzule batek esaten digu, eta orgasmora bueltatuta ere bai, ez dela bikotek kidearekin orgasmora iristen, eta badirudi saiestu egiten dudala. Horrere beldurrak ikusten dira, ez? Eta presio hori, ez? Orgasmora iritsi behar izateko. Pertsona honek akaso ez du, osea, bere gorputza ez da arazo bat izango, baizik eta bere beldurrak, ez da? Hori da. Bai, segurazki, bai. Azkenean, burua eta erotika, edo pentsamentua eta erotika hobeto esan da, ez dia oso lagunak. Nik nahi bali madet, orgasmo bat euki ja, ez du funtzionatuko, segurazki. Ez del lortuko. Edo norbaitek nahi bali madu bere zakila altxatzia ja, aiama ez zait altxatzen, aiama ez zaizu altxako. Orduan gero eta behar gehioki buruan zailagoa izango iristia. Eta batzutan besteai orgasmo bat oparitzia, aldu izan iraultza ekintza bat. Ez da erresa. Claro. Eta hori, ez zuk esan dazuna, ez da borondatez ataratzen den zerbait, ez? Tori, orgasmo bat. Hori da. Maitena, eta hor, oparitzea horren inguruan ere, bi aldeetatik askotan arazoak, esango nuke, ez? Badirudi oparitzea, dala, zuk zeuk orgasmoari buko egitea, eta hor badagoela eskuzabaltasun bat, edo harremanean oso naturala izan daiteken zerbait, baina era berean, beste aldeak prest egon behar du onartzeko bikoteak orgasmorik izango ez duela, ez dala akaso bere momentua, eta hori gozatzea zilegi dela, ez? Eta hor ere akaso trabak, ez? Bai, hor baita. Renuntziatzen duzu, edo modu batea esan, zuretzat nago, ez? Eta hori jasotzia, ez da erresa mundu guztiantzako, ez?
Ez, sentitzen gea batzuk bintzat, ai ama, baina ez entratu nigan, hemen zu ere importantia, zea. Bai, azkenean, beti gertatzen dira horako mugimenduak. Norbaitekin harremanetan izateak konpartitzea esan nahi du, eta konpartitze deunean, gauzak moitzen dira, barruan. Eta fingitutako orgasmoi buruz, hor, nik kriston kurioso esan dezulen emakumezkoa egon dala beti gizonezkoaren zerbitzura, historikoki eta bar, eta horrekoan nire bikoteakin izketan ez, nora ondaiteke, zekin nola esaten da, euskeraz, idatziko egu berriz ere horrek. Fingitu. Itxuratu edo, ez da hit. Gure zuzentzaileak. Ezurra esan, ez dakit nola dan nabitza, baina, bueno, ez, gai horri buruz, ez dakit nahi sineste zina iruditzen zait, ez dakit? Superbibentzia, askok, bukatu ja. Eta bukatzeko ja, nikin berbait, baitet. Bai, eta askotan baita bestian autoestima zaintzearren. Osea, alde batetik bukatzia hau ja, ez naiz goxatzen eta nahi bukatzia, eta esate bali madet, listo, iritsi naiz bukatzen da. Eta beste alde batetik, eski bere autoestima jetxingoa, eski naiz iritsiko inoiz, hola. Eta esan beharrian, behitu, horrela nahiagoet, edo ez dakizte, nahiago deu esan, ja! Atzean dagona, edozen kasutan, atzean dagona, pare bat buelta emateko zeo zer dela, ez? Esan dezun bi kasutan, itzein beharreko zeo zer dagoela horren atzean. Bai, komunikatzeko, bai, eske bestela zertarako, ez? Esatezu zerbait. Ez dezulako errealitatea esan nahi. Eta, bai. Eta zenbat jende emakume gehiagotan izan diren hori egin dutenak, zagit, harrigarria iruditzen zaizun, baina esan iruditzen zait oraindik ere, ez? Asko direla hori egiten dutenak, edo egin behar izaten dutenak, ez dakite nola planteatu. Bai, bilak, bai, eta guk uste, baino gehiago, esango nuke. Gaur egun ere, eta jende gaztea, eta bai, oraindik bakoitza emakumeak batez ere bere gorputza eta bere plazerraz jabetzeko bidea luzia da. Jende askok ez du konektatzen bere plazerrakin. Eta beste batekin zailagoa da. Hori da. Zuk Maitena, nola ikusten duzu sexu heziketaren lana, edo egiten ari den sexu heziketa bera, nola dago gaur egun? Emateu zabaltzen nahi dela, eta zabaltzen nahi dela beste modu batean, iguatzen naiz gure garaian, eta guainkuk nola ematen deun, eta oso desberdina da, baina usteet, oraindik ere, konsideratzen dela, urtean 4 orduko tailertxo batekin nahikoa, ez. Eta oso zentratua oraindik ere harreman heterosexualetan, ez da? Bai, 4 ordu horietan da oso komplikatua aniztasuna eta dibertsitatea azaleratzea. Nik usteet, sexu hezkuntzak egon beharko lukela hezkuntza guztian zehar, ez? Edozein asignaturan aldezu sustatu hau. Baina, 4 ordu askazu, eta egia da gazte eta aurrak bere burua konsideratzen dutela heterosexual bezala, edo esaten dutenak bintzat horiek dira, ez? Eta lekuak hartzen dutenak gai horiek dira, bai. Baina beharrezkoa, Bai, hori da, ala ere. Lortu behar ditugu geroz eta ordu gehiago, ez da? Niretzat aposto hori izango zen, bai. Zuk esan dituzun 4 ordu horiek, horrela da, 4 ordu dira. Bai, guk 4 ordu ditugu gela bakoitzean urtean. Maitena, eta akaso norbaitek pentsalezake, tira, sexua, norberak bere kabuz ikasi beharreko zerbait, hor garrantzi asko kentzen zaio, gero ikaragarrizko zamak sortzen dituen gai bati. Ze badirudi sexual pixkat baztertzen dugula gure eguneroko komunikazio publikotik, baina gure komunikazio intimoan eta gure psikologian oso presente dagoen zerbait da, ez? Eta hor, zenolako lanak izango dituzuen, enbat jendeek garatutako
arazoekin hain justu sexua edo sexu esperientzia txarrak izan dituztelako eta akaso askotan emakumea izango da okerren bizi izan duena aipatu ditugun hainbat gaiengatik, ez? Bai, dudik gabe. Azkenean gure pertsona sortzen duen, osatzen duen ezaugarri oso garrantzitsua eta gu horrekin goaz. Gure identitatea, gure desirak, gure gorputzakin harremana, gure plazerrak denakin eta hori bizitzeko modua da oso intimoa, oso kondenatua, oraindik tabu izaten jarraitzen du, naiz eta goazen oso libreak izango bagina bezala, baina ez da egia. Eta bai, eta gero jendea etortzen da oso minduta. Bai. Nahi duela gutxi esan zian ezagun batek, justo en Asensio esan dezuna, ez? Hori bakoitzak hori ez dute ikastolan ikasi behar, ez? Oberena da bakoitzak beria itea, eta hostia, nik utzi nindun plantxatua, Bai, gorra da. Wow! Gaur egun, ez? Pentsatzen dezunean hainbat gauzetan aurreakagoa zela, oaindikan egotea, gazte jendea olako pentsamoldeekin zakit. Bai. Eta harrigarriena da, niretzako da, gazteak indagote zenean, gazten galderak oain, eta oain dela 20 urte, dia berdinak. Oso berdinak. Eta esatezu, bale, ezberdina da, hitz egiteko RFNT gehiago dazkau, baina oaindikan hau ez dakau barneratuta. Maitena, hori da, nabarmentzen zen izkigun aurretik, direla tamainarekin, zakilaren tamainarekin lotutakoak, ea sarketak, berriz ere goaz heterosexualetara, ez da? Ea sarketak min ematen duen, nola ligatzen den, zenbat iraun behar den harreman sexual bat edukitzeko, nola masturbatzen den klitoria, hori gauza hain pertsonala izan da, nola masturbatu klitoria, ematen digulako ere beldurra, hori masturbazioarena ere beste gai bada, beste baterako. Bai. Ez dakit, badirudi ezin dugula ez erregin, ez? Gizonezkoengan da, gaztelania ez esaten duen bezala via libre, emakumezkoena gan oraindik esango nuke ez, eta hori orgasmoarena ere bai esaten zenun galderen artean dagoela ez. Bai. Bai, lehen aldiak daka kriston pixua, oraindik, ez? Lehen aldiak, eta min ematen du lehen aldiak, eta erantzuten diogu zerren lehen aldiak. Lehen musuak, hortzak aite baizue, bagian, bai. Ez? Lehen aldi guztiak bezala, lehen aldiak dira, ostras, ez dakizu zein. Urduri zaude, aber ze gertatukoan, eta gero tamaina jarraitzen dugu. Tamaina bat, minimo bat izan behar dan plazerra emateko, zenbat denbora da gutxi gora bera onargarria, bai, hor gaude, oaindikan. Oaindikan, hori da. Hor, interneta eta telekomunikazioak, nahiz eta galderak duela 20 urtekoen antzekoak izan, hor nabituko zenuten, ez, zakindera ben artean, pornografiak eta horren aksesiblea den eskura daun mugikorretatik eta horrek nola eragin duen, ez? Bai, nik esango nuke nerabeak guk uste baina asko hobeto daudela. Zentzu askotan, askoz irekiagoak diala eta diskurtsoa bentsat beste badakate. Naiz eta gero zalantza eta barrua moitzeizkien horiek gaiak berdinak izan, behaien diskurtsoa askoz irekiagoa eta zabalagoa da. Eta pornografia kontsumoa, hori temazo. Beste hori da. Bai, gainera ari dira hor titular bat baino gehiago azaltzen konfinamenduan, Pornhub eta holako tokietara, bisitak biderkatu egin direla, ez? Bueno, normalen bezala, etxean gaudelako denbora gehiago. Eta, bueno, lehena hasieran aurreratu dugu sexua eta euskara eta sexua, larrua jotzea, bera, bueno, gogorra ote den, edo zer esan nahi duen, nondik datorren. Guk ere galdera egin dugu sare sozialetan, eta galdetu dugu ea euskara erabiltzen duten haien sexu harremanetan. Nik nire kontu pertsonalean galderai bota dut, eta esan behar dut gehiengoak esan didala baietz, baina badagoela euskeraz bizi den jendea,
ezezkoa erantzun duena. Alegia, ez duela euskara sexu harremanetarako erabiltzen. Ez dakit etxarri, bigarren kafea kontutik zerbait nabarmentzeko dagoen? Lauk erantzun dute, laurak euskaraz, baino bai, ez dakit, agian bigarren galdera bat inbarko litzak, ez? Hizkuntza bai, baina terminoak edo akaso euskara euneko eunean erabiltzen den. Badago lotura bat, ez, hizkuntza bat benetan norberarekin, norberak errotua balin badu, eta egunerokoan erabilera hori naturala bada, sexua bera ere errexagoa izango da euskaraz, ez? Nei askotan gertatu zait bidaiatzerakoan eta euskara izpidez, igual euskara ezagutzen ez duten herrialdeetan, eta hizkuntza hori, eta bai, Europako zaharrena, eta tira, eta beste, eta baino, zuek maitatu eta sexua euskaraz izaten dezue. Ez, galdetu diate askotan. Izaten zuen Manes Futxek aurrekoan, ez? Eta balin bada euskara iristen gure bizitzako espazio guztietara edo, ez? Bai, espazio guztietara, ez dula, ezin degula ezin degula txek berdea jarri. Hori, ez? Esaten diezunean, bai, hori ere euskeraz egiten dugu, badiren momentu hortan euskerari ematen diola ez ezagunak alako hizkuntza nortasun, ez? Orduan, bai, hizkuntza bada, oso horik, ez? Kuriosa iruditu zait beti, bueno, hor ere sexuari akaso garrantzi asko ematen diogulako, baina aldi berean baduelako hizkuntzarekin, intimitatearekin, eta hizkuntza aipatu dugun esparru guztioetara iristearekin lotura. Bueno, hizkuntzaren ikuspegitik ere aztertu nahi genuen, lehen aipatu dugu larrua jo hori, eta, bueno, gurera ekarri dugu itzultzaile lagun eta gainera zorioneko neska bat, ze aurreko astean gure lehen hili kafe makina horren irabazlea, bera izan genuen, Irati Artxoaga Jauregi, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Arratsaldeon. Bueno, harremanetan jarri gara dagoeneko hilirekin, zure helbide helarazi diogu, eta ez da astean zehar edo aldutenean. Eskerrik asko. Helaraziko dizute. Eta zuek, entzuleok, badakizue, ostiralean beste makina zozkatuko dugu, hain zuzen ere, gurekin parte hartzen duzuen guztien artean. WhatsApp bitartez mezuak bidaltzen dituzuenok, sare sozialetatik idazten diguzuenoi, ere, zozketa horren parte egingo zaituztegun, nekanek esan digu, zenbat ikasten dugun Maitenarekin. Interesgarria oso benetan. Bueno, Maitena, genia gustora dabil. Irati, bueno, aurreratu dugu, larrua jo, euskerak duen esamolde hori edo, nahiko gogorra dela zera batean, ez dakit nola interpretatu beharko genuken? Pinpan. Hombre, badu hortik, nik uste dut hitzaren edo terminoaren jatorria onomatopeia bea dala. Azken finean, esan dezue, larrua jotzea koitoarekin lotzen dela beti, baina eske larrua jotzea koitoa da. Hori da, hain zuzen hortik dator, agian beste hitz bat erabili beharko genuke sexu harremanetaz hitz egiteko, ez? Egokioa litzake. Baina larrua jotzea da, hori, larruaren kontra jotzean ateratzen den soinutik. Hortik dator. Ikasi dugu, zerbait... Pla, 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 pla. Bai, nik uste, erderaz ere nahiko modu informalean eta itxuixen bar, baina plaka, edo pla, espresio hori ere batzutan erabiltzen dala, ez? Bai. Bueno, baina horrere ez degula lotu behar berriz ere larrua jo daiteke bi emakumenen artean ere. Hori da. Horrere, pla, larrua jota. Horrere, azalen arteko soinua dago. Eta askotan Irati hitzek esanai bat badute, baino bizirik dauden hizkuntzak horregati daude bizirik. Ez da hitzek esanaia ere eraldatzen dutelako, eta kaso gure lana larrua jotze horri unibertso zabalago bat emateko, eta Maitenak esaten zuen bezala sexualitatea orokorragoan ere, modu orokorragoan ulertzeko, ez da? Bai. Egia esan bai, ez dakit, ez dut uste, hizkuntza batek markatzen duenean ja termino batentzako erabilera orokortu bat, horri buelta ematea oso zaila da, orduan gaur egun ezin gera hasi esaten. Larrua jo ez dugu esan behar hori koitoa dalako eta sexua hori baino askoz gehiago dalako. Askoz ere errexago eta eraginkarragoa izango da, Maitena izan bezala azaltzea, larrua jotzea koitoa baino gehiago dala. Eta hortik dijoa bidea. Txortan egitea? Hori esan behar nunik ere. Short time. Adibidez.
Short time da, hori da. Benetan dela short time. Ala Maitena, etziaten sinisten. Bueno, arratek bintzat. Bai, long time edo short time, ez? Ez que oso euskerazko hitza iruditzen zait. Claro, ja, sartu degulako gure... Hori da. Baina azalpen bat badu ez, Irati? Ingelesezko hitz mordo bat dauzkagu konturatu gabe erabiltzen ditugunak. Adibidez, guk umetan pailasoen gandik eta jaso degun hitz bat da tumatxa, eta gero telebistan ikusi deguna tumatxa, eta aparta edo itzela esateko erabiltzen deguna, eta hori ere ingleseko too muchetik dator. Ja. Eta oso barnea da. Oso euskalduna iruditzen zaigu. Irati, baditugu bestelako hitzak ere sexuaren inguruan, oso euskaldunak, batzutan bitxiak, bestetan majo xamarrak, badaudeola bestelako adibideak ere, ez, sexuaren inguruan. Bai, ni egia esan, bila ibili naiz, egia da ez dirala asko, nik ez dakidan euskaldunok ez degulako asko hitz egiten sexuaz, edo izan leike baita ere, momentu jakin batean, diktadura garaian eta hor transmisioan eten sozial bate ontzalako eta gai batzuk gelditu dialako mugatu xamar, transmisio aldetik, ze nik lortu detenean adineko jendearekin sexua zitzeitea nahiko modu naturalean, konturatzen naiz beraiek badauzkatela hitzak ontaz hitz egiteko, guri iritsi etzaizkigunak. Eta oso landa eremuarekin lotutakoak. Bai, ala da. Eta ordun, badaude hitzak eta badaude terminoak eta nik uste horrez gain, landa eremuan zentratu gabe ere euskerak badauzkala baliabideak gaur egun sortzeko terminoak eta aukerak badaude asko, gaina nik batean eta bestean beide ibili naizela gaur zuekin hitz egiteko, aurkitu ditut termino deixente adibidez informatikoak. Oso kuriosoa iruditu zait. Bota. Adibidez, emakumezkoen masturbazioa aipatzeko, klitoriaren masturbazioa aipatzeko, ikusi den duen bait, Twitter eguneratzea. Hori bai nure espero. Hori bai tumatxa. Twitter hori eguneratzen da, ez? Hola. Goitibera atzarekin xaguan egiten, scroll funtzio. Edo xagua klikatzea. Vale, beraz, Twitter eguneratzea zaharkitu da. Osea, Twitter edo zer gauza, ez da eguneratzea. Bai. Osea, berak, bueno, vale. Baina, etengabe. Hori da, eguneraketa obsesiboa behar du. Ez da, venga, actualizar, eta hortik 5 minutura, venga, berriz, eguneraketa. Horrek ez du bali. Xamarregin beharko litzake. Irati, bada beste bat folklorearekin eta euskal kantutigiarekin lotutakoa. Hori ere... Bai. Mundiala iruditu zait, sekulako grazia egin dit, mutilen masturbaziorako Santageda kantatzea. Eta inork ez ala pentsa Santageda hori letratik edo kantuti datorrenik. Ez, Santageda makillarekin erritmoa eramatetik, ez? Noski. Azkenean, konturatzen baldin bazeate, ia denak dira mugimenduarekin lotutako irudikapenak. Eta hortikan 1000 gauza asmatu ditzakegu, esan nahi, berriak sortzearen hortik ni joan. Berriak sortzeko baliabideak hizkuntzak 1000 dauzka, eta muga gure irudimenean dago azkenean. Irati, agian oraintxe bertan, zabaldu berri duzu, bigarren kafeako tarte bat. Erronka bat, tarte bat. Hau da, asmaditzagun, aurreko egunean gainera hitzein genuen itzokei delakoaz, edo, euskeraz hitz berriak asmatzeaz, eta bar, zehaztu ezagun eta mugatu ezagun sexualitatera, orokorrean, eta ederra litzateke, eta ez dakit egunero, baina, astero egin dezakegu hor bildu matxo bat, bikaina litzateke, Eta gero, bigarren kafearen hiztegia, aterako genuke. Asmatutako hiztegia. Bikaina. Martxan jarriko dugu, denok ados balin magaudez, arraio. Oio. Bai, konforme. Ze ona. Irati, balduzu beste hitzik hortik aurkitu duzun horien artean, edo... Kuriosoa iruditu zitzaiten, aurkitu nun bideo bat,
Espainiako Telebistan Buenafuenteren programan, Berto Romero egiten duen saioan, beak egiten du saio bat, galderak egiten dizkio jendeak, eta beak erantzun paragarri xamarrak ematen ditu. Eta behin galdetu zioten hori, ia nola gizonezkoen masturbazioari deitzeko modu mordo bat zeudela, eta emakumezkoaren antzako ez. Eta hola, segidan bota zitun, 5, 6, 7 ez naiz goatzen zenbat, hoxe, kuriosoak dianak, eta horiek ere sortu berriak, ez? Ez dakit, bat zeon diruzorran txampon bila ibiltzea, bai, olakoak, eta esate dizu, dena irudimen kontua da, azkenean mugimendua imitatu eta hortik atera daitezke gauza mordoa. Tira ba. Bueno, deialdia egina, Bai. Az dadia jendearen irudimena martxan, eta bixa. Aldendu gaitezke ere landa ere mutik, ez dakit. Bai. Ez que jartzen bagea, ojo, Ojo. Hori da, asmoa. Baina gero... Honek esatezun beste bat, eta oso polita iruditu zitzaiten zan Kijoten Morsen idaztea. Ostia. Wow. Bueno, gure kasuan irati euskerara ekarrita, ez dakit, garoa edo horrelako... Libururen bat, ez? Baina luzea izan behar du, luzea izan behar du. Haze ona, gaur ez dakit onomatopeiak egin ez harina. Saiatuko gara, entzulei gonbitea, hasi zuen hitzak botatzen, saiatuko gara aurkitzen opari bat, honekin bat egiten duena. Alegia, Maitenaren tarte honekin lotutakoa. Albaldin bada, gainera, edozein harreman mota, izan heterosexual, homosexual edo dena delakoak, elkarbanatzeko moduko jostailuren batea aurkitzen dugun, Maitena, hori zure lana, eta gurea hori eskainiko duen hornitzaileen bat aurkitzea. Bien bitartean, zuen hitzak zaku berean sartuko ditugu, gainontzeko entzulen zaku berean, eta ostiralean kafe makina bat zozkatuko dugu. Eta adi, kafe makina baten atzean ere, joku asko egon daitekela. Ez dela beti kafea edonolakoa, beraz, horrere jokatu daiteke. Claro, imaginazioa. Nik entu nahi dut. Ez, hemen imaginazioa. A ver, zenbat eufemi... Aurrekoan irakurri nun justu artikulu bat, pasa egin zait gaur komentatzea, baina hori da, etxean, modu irudimentsuan, etxeko gailuak eta baliatuz, eta behar den higiene neurriak hartu zeren, hori importantea, vibrazioak eta barrak, baliatzea, masturbatzeko eta plazerra sentitzeko. Ondo, Asensio, ondo. Zuzea bakarra, makina probatu duzuna. Ez. Nik beste esan nahi baneukan, baina ez dezura argudio hain zapuztu nahi, egia da, esan dezunakin guztiz ados nahola. Esan nahi nuna zan askotan, kafe baten gonbitearen atzean, egoten direla beste gauzak. Vale. Nik uste un kafeterakin. Nire bai. Esnia berotzekoakin. A ver, osea, zuei honek entzun pixka bat, zuei kafe makina berotzeko tresna honei, hau da, gure kafetegia. Hori! Bida, hor badaukagu bestea! Esnepotea berotzea! Ateratzen ari den... Esnepotea berotzea ere izan daiteke zerbait, Bueno, tarte hau ere agurtzen joan marko dugu. Arrate! Hori da, bai, claro. Denok etxera, orduare bukatzen ari zegula. Denok etxera, Venga. Vale. Zindagizen hau etzegola prestatuta. Jode! Noa nabitzen, ez dala lehenengo astia, Ez, da macho maitia. Ai, ama, bueno, bai. Etxera, eta guk bukaera eman beharko diogu honi, datorren astean gehiago, Hori da. eta gogoratu berriz ere, erronka, martxan, gaurtik aurrera, Bueno, irati, zu ere datorren astean ez, baina besteren batean karreko zaitugu berriz gurera, Oso ondo. Bueno, bikote, eskerrik asko. Aio, eskerrik asko. Agur. Agur.